Bai, gabon! Bueno, apaia bizkoa, orduan, esuenak gauzu, betxe gauza, podiak kurri, gauza gozo usua formatu dugu agustine. Orduan, hone egin, bale? Eskerrik asko!
ritmo, gasta en ti mismo. Ahora es el momento, lamento decirlo. Has vuelto a la ciudad y crees que vas a ser el rey. Tu gran paraíso es un tablero de ajedrez de egocentrismo. Tú te crees el puto amo, algo fundamental para que funcione el plan. Habla tu nariz, se te va tú en gramos. Luego Bueno, mentxe gaudela zuzenean Arraio Irratian gaurkoan ekitaldi berezi baten berri eman beharra daukagu. Hain zuzen ere, Arraio Irratiaren 17. urteurreneko kontzertua hastera doa. Eta dagoeneko ikusgai daukazue YouTubeko kanalean arraio.eus barruan sartu ezkero. Hor YouTubeko esteka bat topatuko duzu, nahiko modu errexean. Eta bertan, zuzeneko irudia jarraitzeko aukera daukazue. Eta streaming bidez, emateaz gain FM-tik ere emango dugu gaurko kontzertua. Jikuri, Zarauztar taldearen kontzertua eta Eskasti taldearen azken kontzertua. Zorionez, agur esango dio bere musika ibilbideari eta gaur izango da azkenengo kontzertua hemen Iruputzu gaztetxean zuzenean eta Arraio Irratiak zure etxeko irratira eramateaz gain zure etxeko telebistara ere emango du gaurko kontzertua eta hortarako hor daukagu prest okerrez banaiz YouTubeko seinalea konprobatuko dut, ea dena ongi ateratzen ari den, badirudi baietz, eta dagoeneko ikusleak baditugu, bai, ikusten ari zeate, nola egean emititzen zuzenean, Arraio Irratian. Eta internetez ere, streaming bidez, entzun dezakezue, arraio.eus webgunean, bai YouTubeko lotura, zein audioaren lotura, hortxe daukazue. Esan beharra dago, streaming honen audioa, ambienteko audioa izango dela, ez da izango FM-tik entzuten den audioa, beste seinale bat izango baita, berea, baina entzuteko modukoa izan beharko luke. Esan behar, jendetza batu dela Iruputzu gaztetxean, azken kontzertua hontaz gozatzeko. Mukuru bete zaigu Iruputzu gaztetxea, oain barruan, ustu berri dugu, sarrerak egiten hasi eta kontzertuari, kontzertua hasteko, eta hemen kanpokaldean jendetza ikaragarria dago. Ez daki, denak abituko gean, edo ez, baina, gu behintzat, emisioarekin hasi gera. Gogoratu Arraio Irratiak 17 urte bete ditula, 17 urte potolo, goaz FM-ko 89.3an, eta ospakizunetan gaude, atzo bertan ostiralez, egin genuen horrelako irratsaio berezi bat, Orokietako umeak etorri zirelako, Orokietako irratikideak, beraiek han bertan egiten dute irratsaioa, Orokieta herri eskolan, eta guk emititzen dugu gure parrian, gure frekuentzi askean, eta atzo bertara, ona etorri ziren gure gela arroxera. Eta beraiekin eduki genuen olako irratsaio moduko bat, eta hori entzuteko aukera izan zenuten zuzenean grabatuta dago ere. Goazen musika pixkatekin. Est-ce que ça va? Est-ce que vous êtes en forme? Alors, venu spécialement d'Abidjan ce matin. Bueno, hementxe... Alfa-blondi pixkatekin. Vagabonyale janimbira Nongo mandala kumaka ikoye rasta Allah ora tubuti togo beti Ibi mi
não vou mandá-la kumaka e coile de rasta. Tão apoio yare rasta pue, yare rasta fu, yare rasta cool. Yare rasta pue, yare rasta fu, yare rasta cool. Kasila ibeto amina toke doi ni mi deme alla teson deme rasta ya karate pago bagatoya rasta ya karate pania rasta ya karale oranya karale sababia tanga poye ya de rasta pue ya de rasta fu ya de rasta fu ya de rasta pue, ya de rasta fu, ya de rasta cool. Ya de rasta pue, rasta fu, rasta cool. Ya de rasta pue, ya de rasta fu, ya de rasta cool. Kasila ibeto amina toke doi ni mi deme alla teson deme rasta ya karate pago bagatoya rasta ya karate pandia rasta ya karale oranya karale sababia tanga poye ya de rasta pue ya de rasta fu ya de rasta cool. Ya de rasta pue, ya de rasta fu, ya de rasta cool. Ya de rasta pue, rasta fu, rasta cool. Ya de rasta pue, rasta fu, rasta cool. Ya de rasta pue, ya de rasta fu, ya de rasta cool. Ya de rasta pue, rasta fu, rasta cool. Pari. Ni ma ke don don le. Abiche. Flow, jal, chup, sniabaz. Rasta tengo. Anye fleta. Abeka treke de nikamba treke de nikamba. Mo funyele. Big drop. Bueno, hementxe gaudela zuzen-zuzenian arraio irratian FM-ko 89.3an eta Laister hasiko da kontzertua Jikuri eta Eskasti taldeena.
Eskastiren azken kontzertua Arrai Irratiaren 17. urteurrenaren baitan egingo dena, Iruputzu gaztetxean. Etortzeko asmoa badaukazu, esan sarrerarik ez dagola, orduan onena, etxean edo zauden lekuan Arrai Irratia sintonizatzea, Arrai Irratiarekin konektatzea, FM-tik edo YouTubetik ere, nahi baduzu ikusteko aukera izango duzu. Gure streamingaren bitartez egialako bai audioa eta bai bideoa ere eskaintzen. Astera doala kontzertua. Ea, beko soinu entzuteko aukera daukagun.
Daukazue ja irudia ikusgai YouTubeko Arraio Irratiaren streamingeko orrialdean. Jendea hurbiltzen ari da, oraindik kanpoan dago, ateak ez dituzte iriki. Espero dut denbora kontua izango dela. Seinalea zerbait sartzen zaizuela, badirudi. Bueno, Jikuri. Gabon kanoi, Jikuri Zarauztik. 17 urte ondoren berriz holtzan gainean. Guazen! Gabon kanoi, Jikuri Zarauztik. 17 urte ondoren berriz holtzan gainean.
Bueno, aberatsa izateko ametxetan bizigan guztioi txikita. Aberatsak. Azkeneko kontzertua, oindala bi aste jobineko ondarun, baina berez, oindala 17 urte azken kontzertua jotako bagea. Eta hoxe, berriz eguetan, leheno putuzuron izan ginen gaur iruputzu gaztetxean, eskerrik asko da nahi berriz izaten atik, jinkugi. Gazten dola miliak.
genuen agure batei eskainita, baina arratsaldean beste 20 arte zitulako. Carpe diem. Eskerrik asko, Javier. Bueno, bertsio batekin goaz, ertzainaken hau dena aldatu nahi nuke. Gezurra, hurrengoa da hori. Zurekin. Iretzako. Zure onduan, deskonfian, notikana, oso sentitzen dute guneo. Sekula ez dut, pentsatuko, ainetena zerritu gartzan egunero. Bozbere zidan, barruan zan, dona eta esan apitu zuritan. Zako dituzte bendikara, nire apitu bezun. Zure begiara, zure mugitzeko era, zure bizarra, zure gaztatzeko era. Txoratu egiten dauka, ezin detu kaku, kasetitzen dut gara.
municipala, osea, ertzainak. Ez da esan berrik, daki jendean, laguntzia beste, lantzatzen. Hau da, hau dena aldatu nahi nuke. Intentzioen horri aldea egin irakurtzen doa. Kontroleak geldiarazten daukenean. Zelagunen begiek benurak hartzen. Zelako zezutzen zirenean. Jaspertzen aizenean. Gau ez dioztasunan. Lakantua nagoenean.
jokatzeko, sonik modua. Zure kontra jokatzeko, sonik modua. Sentideza. Bueno, da baina guaz, parranda izena una bestiak egin, gaurko egunari, komentuta, hau da, parranda. Etxian gehatzea ezin behintzat. Gitatu. Petxuan lotan zer ibaetan askatu nago gondolen geretan emetiz. La Lotraste jarrita zer ondoro ginen askatu nago gondolen geretan emetiz. Askatu kapeiak itxen, gazak piztu trago jarri, gila biztegun bat kaluta egongo nahi. Petxuan lotan zer ibaetan askatu nago gondolen geretan emetiz. Eskatuta behiak itxin, gazak piztu trago jarri, gila biztegun bat kaluta egongo nahi. Eziak utxak ez duzula nahi, gure notarroa plusa ere bai, gila biztegun bat kaluta egongo nahi. Eziak utxak ez duzula nahi, gure notarroa plusa ere bai, gila biztegun bat kaluta egongo nahi. Momentu txarrak pasatzen nahian, horientzat. Azalpen
bizitzen ibanetek ez. Esaten badute zelako, ez dute zertan laguntzen. Saritan ilunetan argia ikusten zuen. Zerutan, zerbait esan nahian alzerik, ez dauka zentzurik. Itzezik, zapenak aurkitzen eganez, ezin baiteke bai asmatu. Isutasunak dio nintzei berdure zaretzen. Saluda sentitzea, neutxiko jain daudea. Dena bukatuko dena, iritsiko da eguna. Norena izaten da, demoratzen azatzen ondegura. Nola bera gehiagin, saluda sentitzea, neutxiko jain daudea. Dena bukatuko dena, iritsiko da eguna. Norena izaten da, demoratzen azatzen ondegura. Nora begiratu galuta, zer ulertu ezinik. Ez duten, zapinak aurkitzen egarrez, ezin baiten berbait asmatu. Isitasunak dio nintzei berdure zapetzen. Ez dudan, xabe badute zerratu, ezin baiten berbait asmatu. Zailo, zapinak aurkitzen egarrez, Zertan laguntzen. Noberaren penatan bizitzen igual jotzen. Zerrinen duzatik gabe, gora bera gehiagin. Saluda sentitzea, neutxiko jain daudea. Dena bukatuko dena, iritsiko da eguna. Norena izaten da, horatzen azatzen ondegura. Zerrien duzatik gabe, gora bera gehiagin. Saluda sentitzea, neutxiko jain daudea. Dena bukatuko dena, iritsiko da eguna. Norena izaten da, horatzen azatzen ondegura. Horatzen azatzen ondegura. Horatzen azatzen ondegura. Bueno, beste betxillo bat. Hau bakizue. Baita ertzainekena. Venga, ba. Psicoanalista, zuganako amoriaren berri, ematen
arte. Eta loen ordez, psikoanalistaren bakoi zuriaren zurea ez den bakoi zuriaren txantxia sosena ez dudalako zoratzen gari naizela, ara dira psikoanalista zuripeko urtakari eta zuriaren bareko zitaia zure bitzoa nire zuriko eta nautxukiko eanez gure España zuri ondoan ez edu ziren baina zaitun Baina zoratzen, gari naizela, ara dira psikoanalista. Zuripeko urkandari eta zuriaren, bariko zitzaia zure mitoa, nire zurito eta nautxukito eanez, zure España zuri ondoan ez edu ziren, baina zaitun. Bueno, orain arte light,
eskerrak eman arrai egatia guri gonbidatzeratik, noa ez eskastetan bai, ez da jatorra. Eta, hoxe, San Miguel bat. Eta, de paso, kaina bat egin, mesedez, egon ditzaitela. Xiarro, kalla bat, mesedez, ez da gila buskan bai, mesedez. Lau, mesedez, lau. Izaguko egia. Bueno, autokutsatzeko zerbait eskatzen egin ez, autokutsatzen joako beste batzak egin bertxilloa. Autokutsatzen.
Eta uste dut tokatzen zaila berriz Lekutokako postotik xelebrena izatea Autokutsatuko naiz etengabe Lasketa bera ere bere arte Mi problemak eta atorri bere La vida mirak ezik izango dugu Nokaleko goratu Zerentzakin ari naiz, amoreak tabernan Lekutik aldatzen didate, baina lan egin betiko batzen Ibai ezibako bat, hobezkutzatzeko Atzeko zaboreko puxu bat, gero birekuke Urenten abir gaztadegiakia Bene buruak ezin gure suletzen Ez dut esan hori, ez da bestea ere Gurasoen etxean biziak guztiak Paradisua biziak guztiak Gure bastia Gurasoen etxean akomodauta biziak guztiak eskinita Batazio goitea manute baina gero bazken nantzak Hau da, paradisua Una hora
Bueno, ahora ya bukatzen hau benetan. Azken bi abestia jo ditu. Hau, da, Urrengo abestia eskastikoa eskenita asko dakiela abestia. Zerbait ba, honen dakio. Beraz, eskastikoa entzat, zulo entzat. Eskerrik asko, hau izan da jikuri. Zarauztik nahi duna guztiak apatia, senti hori negura guztiak amairuan. Abar nago, guztiak amagoztiak adekin. Eta negazio bezuen etxian abai.
Eskerrik asko danai, eskerrik asko eskasti. Eskerrik asko danai irratia, eskerrik asko irubuz dugu aztetxia. Eskerrik asko bizitzai. Zituri, eskerrik asko danoi. Guztiak okadorak ikatzea, okamai, okamai,
Agur! Txalo pixka ditzak, Hani, ditzako. Zikuri. Eskerrik asko.
hartu duen abakia Espetan zate Gotzen den Kanun eztenaren Iakatu du Espetan zate Gotzen den ezena tokia Bere tokia historia Listo gutxiko mantegula, betiak guztia guztetxia gure agurrian, eta bereziki gure urasoak eta gertukuenak angoian, balkoian, agurruan gaitzako gurenak esker. Bide guztiotan lagundu izanagatik, eta bila esker oso berezia da guretzako zuek horregotia, bila esker.
eskerrik asko.
Somos Gaundo. Bueno, dantza egiteko prest. Guatxatok momentua pixkat nundik gatozen gogoratzea. Pixkat ritmoak dantzatzea. Bai ez? Goian galdezu dantzain, Asko ez moitu, azpare, baina.
abesti aurren. Baina, irukutzu. Bueno, hurrengo abestia eskaini nahi dugu urte guzti hauetan. Herriko eragileai, gurekin kontatu duena, bai. Putuzulo gaztetxea nola ez. Euskal Herrian euskaraz. Eka. Zetan, izaneko jendea. Zigarro da hugo, hainbat eta hainbat eragile ezberdin gurekin kontatu duena, bai, abestia egiteko kontzertu nola ez, tanda, zaga, begaraia, fofo, danetik. Baina, bueno, behintzat eskainita, behaien bitartez ikasi egin nuen abesti hau, Aeka antzako abesti bat egin nuenean, ez Aeka ez, Euskal Herrian euskera zantzat egin nuen abestia gatik, abesti hau ezagutu ginen. Eta, bueno, aski ezaguna, bai, zarauze, bai, gitarriak. Lasciate mi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare la canzone piano piano. Lasciatemi
zero guztiai. Eta gaur nola ez espero deu, gau luze hau, gurekin bukatuko zuela, eta egun argitu batek gurekin bukatuko zuela. Hau hasi bestek ez talako egin.
go. Arnau, ez da pagin. Bueno, hemen badakagu katalan lagun bat. Bueno, lagun bat. Maite jo, baina bueno. Saiatzea. Venga, Arnau, azkena, azkena. Asko gustatzen zaigu subidoi bat, beraz lagundu subidoi hau gazte zinegiten bai. Guri lokalian pila gustatzen zaigu subidoi bat da, beraz gozatu gurekin eta lagundu gozatzen mesedez.
Somos cada urrutik ondo. Beroantzea, o... Venga, va, reflexio pixka, venga, va.
musika hartuko du ze, jode, bere honekin ez da erresa, Azure.
Txalagola bat hemen, atzian, Josu Tete! Mesedez, zaindu zuen lagunurkoa. Consejo de Mira. Bueno, ahí va. Ahora, escucharse. ¡Hey!
Zuriolako ondartzau, jotzeu, musikari batek, atxiloaki, dike jak fako lin, plugero batak. Plugeren betan, garai hauetan, bihar elekzioak bihar, egun honetan, gero da, gutxio sinisten den hortan politikak, gure mundua kentzen nahi diala, adierazi, nahi izan duguetik. Eta gaur bai, nola ez. Politikariak zutara. Imala balkate. Bueno, magoaz honekin eskerrik asko. Ez da sinesgarria, baina magoaz. Hortaz, mesedez, mundu guztiak lagun baitzara abesti honekin. Eta abesti honek dio txagur. Dario. Eta gure mundua. Kendu digute. Can't believe it.
betira arte! ¿Qué pasa, o no? Egia da, gutxitzen dut pixka, ez gara raio emotibo ez gara jarriko asko, uste talde guztia zenian eskerran egin duzkeman, gaur sortu den mikroklima honegaitik benetan eskerrik asko, danoi. Zezkazti hemen egon da amazazpi urte ez ia hemen sortzi zuen gaitik amatez ere, zure gaitik gana. Eta eskerrik asko. Eta jola ez, esker bereziak, lehena aipatu deu, baina palko nagusian da baina izan kotxean eraman diguen, guri aguanta diguen eta guri aguantatzen jarraitzen diguen, gure super gurasoak. Baitaren nola ez, guri arraio irratiak amazazpi urte potolo bete ditula txalo handi bat, uginetan amazazpi urtez, eta guain lanian jotake gure hemen zorion txigoteko. Eta bueno, hasi ginean bezala bukatu nahi dugu, eta bigarrengo egunean eta horrengo egunean ateak egiten kantoak astunak ez ditugulez. Igual askoek ez dazkizu ezeinia, ez dakit ez dakar hau da.
Baina, bueno, aguanta, beharko dituzue. Bai, eta pixka zarra dienak gu bezala, ba, igual, gehiago zago dituko dituzue. Azkenean, tabarra hundien abe, egia baten, baina. Bueno, pasen dara gondo bukatzen, bale? Da genian, matxe. Egia da kandago oso horrexan. Garai hauetan gazte eta errebelde sentitzen ginen. Tremendos años para los pueblos olvidados. Imagínate. Aquellos que tuvieron que soportar años de paz. Autoridades que poseen total impunidad. No en sus voces. Solo piden libertad.
Bat ingoia, eta buka ingoia, bale? Bat eta buka ingoia. Bat eta buka ingoia. Azkena, ez? Guain sinistasunak gutxi esaten dugu, no? Bueno, bai, bukatzen goaz. Portillo, apunta beñatentzat kamiseta gehiago. Txo. Espantapájaro.
eskerrik asko laguntza guztiagatik. Agustin, Badaia, Jikuri, mila esker. Barran lanean izatenak, zarrekin laguntzen arraioi eskerrik asko. Juli Portilloi, epako merezia, aurten lagundu ikulako, ez dakit, hilo nahizun. Estenatokira gure mila esker momentu hau bizitzea. Julen. Eskerrik asko. Korpogatik eta baina arteko lanagatik, mila esker bioi. Bai, hortiko ondo. Bimila ze gertatuko zan, emaitza hau zara, eta bueno, nahi zorion txuin talde honei, nahi izkiot hitz batzuk ezan, hitz batzuk ez, baina handerrei eskerrak eman lagun behar bat izateatik, eskerrik asko. Itui eskerrak eman taldeko alaitasuna eta humorea izateatik, eta zerba. Eskerrik asko gorka, taldeko zentzudun bakarra izateatik. Eskerrik asko Josu, askotan asko txokau dirau, baina asako maiteria, asako, ez da nikotu. Txano bera, Josu txabeze! Eskerrik asko Mikel, taldeko falso humilde handiena izateatik. Baina pertsona ikara gerria iz, etxako mokua. Eskerrik asko Matxi, taldeko profesional bakarra izateatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko Ibon, atzeko lan zikintan ahiteatik. Eskerrik asko. Gazezan, hemen azkaten, bi abeslari hauetaz, nire momentu txarrenean, beti onduan eukituten bi pertsonaia dako, beti galdezka, Portillo somos a ver, Zose Berdezu, kafe bat, eta hori da nire bidotien datzean gauza bat, eta antxuz. Eta mila esker, Bino. Hau da talde bat, 2005an hasi, 2022an bukatu bertzuna. Baina fundamentu gutxi da behan hasi, 2023an bukatu behar. Eskerrik asko baitare orgoian dauden, guraso guztiak, viva la madre que los parió y viva el padre que los parió. Eskerrik asko Matxi, horre hona izanako beti. Da hori bai, azkena, da etxea, guazen!
zuenean gau pulpen gaude, bale? Eskerrik asko.